Troiako Gerra. Bigarren Inperio Espainiarrak edo Paioak, lehenengoak bezala, ia lur osoa menperatzen eban. Finisterretik Japoniar arte eta Siberiako lautadatik Afrikar arte. Mila herrialde edo probintzi baino gehiago aukie basan, pare eta loreak gobernauta. Uriburua Kaidesan, gaur Kadiz, eta 1000 biztalde baino gehiago aukie basan. Kaide, portua da esan gure dau. Paio herria egoera feudalean bizizan. Bizia bera, enperadoreak emandako oparia zan. Emakumeak eta umeak hartu eta hiltzen eutzi esan, nahi izan eskero, hiltzeko gogogaitik bakarrik. Enperadorea Ra eguzkiaren semea zan, eta bere herriko jendearen bizitzaz botere osoa ukan. Bere arrasak, lehen Europa kontinente osoaren jabetza eukiebenak, milenio lurraldeak galtzen joan ziran, eta azken batean ia ezer barik geratu ziran. Kristo aurretik 4. milenioan, Paioak lur globo guztia menperatzen eben, bi eremu izan ezik, eta berik edo gure Euskal Herria eta Eskandinaviako lurrak. Paioen menpetik kanpo bi lurralde horre bakarrik egon ziran. Golpa Kristo aurretik 10.089 urtean izan zan, eta ordutik bigarren Paio imperioak edo Espainiarrak 6.500 urte irauten eban. Historian zehar luzeena izanik, dinosku Alexandre Eleazarrek. Bereak Paioen aldetik edonolango ezbeharrak sufritzen ebezan. Euren lurrak konkistatzen ebezan, euren kosetxak erretzen, esklabu bihurtzen, andrak bortzatu eta umeak sakrifikatzen ebezan. Bere herriarentzat itxaropena mantentzeko modurik bakarra Jangoiko beren etorrerea zan, alan iragarrita Bibele liburuan. Fede honek herria eusten eban. Eta promesa hori bete egin zan. Kristo aurretik 3621 urteko urtarrilaren 11an, Alejandro Magno gaurko Suediaren hegoaldean jaio zan, Buruga hirian, gaur Göteborg. Karelieko erreinuan jaio zan, gaur egungo Norvegia, Finlandia eta Suediako lurrak, eta Nikolau erregearen semea zan. Garai hartan, Imperio Espainiarrak edo Paioak etengabe jasoten ebasan porrotak, bai eta beriken eta bai Karelien ere. Horregaitik, beren nazioak gero eta indar handiagoaz sinisten eben euren etzaien aurka altzatzeko eguna helduko zala. Eta baita, esklabutza eta zapalkuntza amaitzeko eguna be, zehalan iragarrita egoan, Bibele liburuan. Omaitzoi enperadoreak, Karelieko azken porrota jasota, antxinako eskontza amarrukeria erabiltzea erabakieban. Hau da, bere alabarik ederrena Hermione printzesa, Karelieko erregearen semeagaz eskontzea. Eta horrela, hainbeste bider egin eben moduen, bake hitzarmen bat sinatzen zan. Eskonkideak bere lurraldearen zati bat emoten eutzen dotetzat, eta urte batzuk pasata, bake itxurazko hori traizio baten bidez apurtzen eben. Ondo prestatutako eraso bategaz, erreinu osoa menperatzen eben. Nikolau erregeak eta Alexandre semeak omaitzoren proposamena onartu eben, baina plan bat asmatu eben. Alexandrek baseukan susmo bat bere zoriari buruz. Jangoiko algustinaren borondatez aukeratua izan zala, eta Kareli osoan zabalduta egoan zurrumurrua. Beren herri askatzailea berau izango zala. Horrela, Kristo aurretik 3002 urtean, 19 urte ebazala, Alexandre bere gerlaririk onenakaz jaio zan Burugatik abiatzen da, eta eurei agindu arriskutsu bat emoten dautze. Hermione printzesa omaitzoren enperadorearen alaba harrapatzea, eta agindua ondo bete eben. Ekintza horrek gerra osoaren hasiera ekarri eban.
Paio inperioaren eta Kareliaren artean. Bereak mundu honetan lehenengo egunetik Paioen aldetik beti erasota izan dira. Bereak normalean defenditu egiten zidan, oso gitxitan erasoten eben, eta askotan holan egitea kaltegarria zan. Paioek lepoa beti seguru sentitzen eben, ze erasoa berek defenditzen eben aldetik bakarrik etorten zan. Alexandrek taktika hori aldatu gura eban, milaka urtetan hainbeste porrot militar ekarri eutzena. Eta defentsan geratu barik, orain eurek lehenengo erasoko eben. Alexandre beren herri guztieri zuzentzen da, eta proklama bat egiten dau. Gerra deklarauta gelditzen da lur honetan bizi diran bere guztiak eta Imperio Espainiar edo Paioaren artean, eta honek desagertu egin behar dau. Alexandrek bazekien gitxiago zirela, bai kopuruz eta baliabidez, baina sinesten eban jangoiko al guztidunak berarentzat gordeta ukala zoria eta ospea. Hau da, imperioa garaitzeko eginkizuna. Hori zan bere fedearen iturria, eta hortik ateratzen eban beharrezko ausardia eta kemena bere egin beharra betetzeko. Gogoratu daigun, Bibelen idatzita egoala jangoiko B edo jangoiko bigarrenak lur honetan 3 bizitzatan bere azterketa bete beharko ebela. Lehenengo bizitzan, jadanik igarota, arrasa zurize lur honetan sortzeko, eta Abibele idazteko, eta Jesus izenagaz ezagutzen dugu. Bigarren bizitzan, Paio arrasaren aurka borrokatu eta irabazteko, eta gaur Alejandro Magno izenez ezagutzen dugu. Hirugarren bizitzan, antxinatik gertatutako ekintzak egiaz erakusteko, eta horretarako Los Bere liburua idatzi eban. Berau, mezu jaz dugu, eta Alexandre Eleazar izenez ezagutzen dugu. Ielitz herrian Alexandre Dardanos erregeagaz batu zan, Ukrania erresumakoa, kosako ausarten lurra, eta honek leialtasuna eta obedientzia zin egin zion. Eragozpen handi barik, Mosku hartu eben, Marta Xuridearen hilobia dagoen hiria. Beste kanpaina batzuk egin ostean, Alexandrek Galitzieko erregea Bituregi bere kanpamentuan hartu eban. Horrela, Alexandre, Dardanos eta Bituregik irutzie osatu eben. Hau da, hiruren aliantza, eta Alexandre irutzieko armadaren buru nagusi izendatu eben. Bizen bitartean, beste hiri batzuetan matxinadak sortzen hasi ziran. Gero, Irumanie, gaur egungo Errumania hartu eben, eta Karpatos mendietatik zehar borroka jarraitzea erabaki eben. Baina gaztelu sendo eta ia hartu ezinak egon ziran, eta aurrerapena astirotu egin zan. Alexandrek argi eukan, Paio imperioa garaitzeko azkar mugitu behar ziran, eta kaite hiriburua hartu. Hau jausten bazan eta hau maitzoi enperadorea harrapatzen ba eben, imperio Paioa bat-batean jauziko zan. Horregaitik ezin eben gaztelu guztiak banan-banan hartu, ze hori gizaldietan luzatuko zan. Alexandrek eta bere 100 kapitainak kaiderantz bidea jarraitzea erabakitzen dabe, iparraldeko lautada haundietatik zehar, eta haiek Frantziako bihotzeraino heltzen ziran. Aurrerapena azkarra izan zan, zebereak zaldiz ibiltzen ziran. Jesusi opari moduan, Mariak lur honetan zaldia sortu eban. Paioek ez eben zaldirik erabiltzen, ze animali sakratutzat hartzen zan. Paioek kamelu eta elefanteak erabiltzen ebezan, aparikatik gaur egungo Afrikatik ekarritakoak. Baina kameluak eta dromedarioak 150.000 inguru dinosku Alexandre Eleazarrek ez ziran praktikoak Europa erdialdeko lautada hotzetan. Eta tropak eta hornidurak mugitzeko irisek astiretutako gurdizek erabiltzen ebezan, oso astiro.
bereak ia ez eben gurdirik erabiltzen, eta zaldien gainean eroaten eben egun batzuetarako janaria. Txerri okela gazitua, urdaia azpiko eta abar. Bere tropen mugimendua Europa erdian azkarra eta geldiezina izan zen. Paioek fronteak antolatuten saiatu ziran, baina sendoak egiteko denporarik ez eben eukiten, eta ez iran gai beren erasoi eusteko, ze bereak ordurako ja milaka eta milaka gudari ziran. Orain arte bereak ez eben lortu inoiz, hainbeste lurralde askatzea hain denporak itxitan. Omaitzoi enperadore Espainiarrak fronte sendo bat ezarri eban, zen ibaiak eskaintzen eban muga naturalean, gaur egun Sena ibaia. Latigoagaz lagunduta 3 milioi soldadu batu ebezan, imperio zabaleko probintzi guztietatik bialdutakoak, Afrikatik, Indiako lurretatik, Japoniatik, Txinatik, makilka eta ostikoka batzen ebezan. Engainatuta, drogatuta eta moskortuta, euren jatorrizko herrialdeetatik urrunero baten ebezan. Behin borrokaldi baten parte hartzen ebenean, soldaduak ziran. 3 urtean, bere aliantza Sena ibaiaren iparertzera heldu zan, paioek antolatutako fronteagaz aurrez aurre. Garai hartan, Sena ibaia urtzua zan, eta berez harresi natural bat, oso gatza bere gainetik salto egiteko. Omaitzoi enperadoreak Troia gaztelu handitik zuzentzen eban bere armada, gaur egun Troyes hirian, Frantzian. Eta hemen, Antxinako gerra hundiena eta ospetsuena gertatu zan. Gerra guztien gerra. Troiako gerra lez ezagutuko dana. Hau izan zan, 10 urtetan Troia gerrako frontea. Iparraldean bereak nagusi, eta hegoaldean paioak lur guztiak menperatzen ebezan, gure Euskal Herria izan ezik. Borroka ugari izan ziran, Troia gotorlekuaren inguruan, baita Sena ibaiaren alde bietan, eta baita inguruko hiri eta auzoetan be. Troia inguratuta egoan, baina ez egoan Troia gaztelu handia hartzeko modurik. Eta berei ideia bat bururatu jaken. Galeria bat zulatzea, Sena ibaiaren azpitik pasauta, gazteluaren sotanura arte. Eztabaida batzun ostean, Agumena kapitaina milaka gizonakaz lan neketzu hori egiten hasi zan. Zuloa egiten, zuhaitzak mosten, egurrezko agiak prestatzen eta buztinezko gurditzek ekartzen. Bitartean, tarteka borroka txiki batzuk sortzen ebezan, etxaiari susmorik ez emoteko. Tunelak eta egurrezko agak eutsi egiten eben, eta laster beste aldera heldu ziran. Baina zehaztasun handiz jokatu beharreben, ze gaztelua muino baten gainean egoan, eta azpitik bertara heldu behar ziran. Baina igoten hastean, ibaiaren ura sartzen hasi zan, eta galeria osoa urpean gelditu zan. Lanak berehala gelditu ziran, eta beste aldean egozan asko, itzuli gura izan ebenean, ito egin ziran. Galtze latza izan zan, baina bereek ez eben etzi. Asto eta hauntz larruak hartu ebezan, eta ardau odreak modura airez beteta, sabel azpian jartzen ebezan, eta ahoan kainaberatxo bat ipinita, arnasa hartzen eben. Horrela, txandaka lan egiten eben. Paioek, etengabe, bereen kanpalekura espioiak bialtzen ebezan. Euren ondasunak galduko ebezala, eginkizuna betetzen ez ba eben, amenazupean. Zenbat gudari egozan, Alexandrek non neukan bere denda, eta zein tokitan egozan kapitain handiak jakitea zan helburua. Bereek ondo ezagutzen eben taktika hori, eta espioi batzuk konbentzitu ebezan espia bikoitza izateko. Oso beharrezkoak ziran, ze tuneleko planaren zati derrigorrezko bat, Troia gaztelu barruan zerbitzari batzuk eukitea zan. Honek,
tuneleko irteeraren punturik egokiena zehaztuko eben, eta baita enperadorearen logelaraino bidea erakutziko eben. Berek gazteluko dozena bat morroi euren alde jartzea lortu eben, eta ez eutzien traiziorik egin. Tunelaren lanak egunero eta etenbarik jarraitu eben, harik eta muinoaren gailurrera heldu arte. Tunela laukia eta gorantza zan, dorre baten modura. Egurrezko trabesak eskailera moduan erabiltzen ziran, eta horrela gazteluaren sotanura arte heldu ziran. Tunela amaituta egoan. Baina sotanoa atelodi bategaz itxita egoan, eta beste aldetik bakarrik zabaltzen zan. Alexandrek eta Agumenak egun osoan eta urrongo gauean zehar 100 gudari pasatzeko agindua emon eben. Sotanoan 200 edo 300 gudari sartzen ziran, baina galerian askoz gehiago egon ziran zain. Orduan, Troia gaztelu barruko morroiak atea barrutik zabaldu eben. Goizeko 4 ziran, Kristo aurretik 3589ko abenduaren 26. Leku gehiago egon zanez, geroz eta gudari gehiago sartzen ziran, zaintzaileek ikusi barik. Eguzkia urten arte horretan jarraitu eben, eta ordurako gazteluan ia 1000 gudari sartu ziran. Morroiekaz akorduen onartutakoa, ate guztiak zabaltzea zan, enperadore omaitzoien logelaraino, heldu arte, ze helburua bizirik harrapatzea zan. Baina korredoretatik aurrera zijoazela, beste morroi batzuk ikusi ebezan, eta deiadarka hasi ziran. Enperadore omaitzoik ihes egin eban, logelatik irteten zan pasabide sekretu baten bidez. Moises, bere historialari ofizialak eta beste buruzagi paio batzuk laguntzen eutzen. Berek laster hartu eben gaztelua. Imperioko soldaduek enperadorearen ihesa jakin ebenean, Europe bardin egin eben. Ihesaldia handia eta zirriborrotzua izan zan. Paioak gerra honegaz nazkatuta egozan, eta derrigortuta borrokatzen eben. Zaldizkoak jarraika hasi ziran, harrapatu arte, baina paioek ez eben erresistentziarik jartzen. Armak bota eta barkamena eskatzen eben. Orduan konturatu ziran bereek gerra irabazi ebela. 13 urte irau zuen gerra. Horregaitik 13 suerte txarreko zenbakia da, Espainiar edo paioentzat. Ze 13 urtetan gerra galdu eben. Alexandre garaian, Troiari buruz baegozan idazki batzuk Zaldi Troia tituluagaz. Hau da, Cerco de Troia. Paganoak Agumenaren tunel ospetsua astuarazteko zaldiaren maltzurkeria asmatu eben. Ze konturatu ziran, Zaldi, Cerco eta Zaldi Kaballo homonimoak edo izen berdineko hitzak zirala. Hortziruko godin, 3 puntako pika, Troiako 3 errege garaileen ezaugarria. Troiako garaipenaren 6 egun geroago, Kristo aurretik 3589ko abenduaren 31an, 3 errege garaileak, Alexandre, Dardanos eta Bituregi, Pairuan hirian sartu ziran. Euren 100 kapitainakaz, kosakoakaz eta gudari askogaz batera. Hiriari izena aldatu eta Iruan deitu eutzuen. Gaur egun Rouen eta Frantziako lehengo hiriburua izan zan. Hemen sinatu zan Iruango ituna. Alexandre Eleazarren arabera lur honetan inoiz egindan garrantzitsuena. Eta baita ere bereziena, ze gareile izan ziran 3 erregeek bakarrik sinatu eben. Ez omaitzoik galtzaileak ez da paioek ere ez eben sinatu. Iruango udaletxeko balkoitik 3 erregeek Epipanie edo Epifania burututzat iragarri eben. Hau da, paioen aurkako garaipen militarra. Beren gudari honenak hegoalderantz jarraitu eben, enperadorearen atzetik, ze bera harrapatzea zan helburua. Alexandre eta bere kapitainak egun gutxitara helduko ziran. Eta azkenean, Calairemont hirian harrapatu eben,
gaur egun Clermont-Ferrand. Alexandrek Omaitzoi enperadorea gurdia handi baten gurpilian lotu eban, eta jendeak gauta egun barre egiten eutzon. Azkenean gozez eta hotzez hil zan. Gaur egun Omaitzoi urrezko kutxa baten, Montserrateko kobazulo handi baten lurperatuta dago. Eta hau da, hilda gero egindako bere urrezko maskara. Paioen bajak Troia hartzeko momentuen 2 milioi gudari ingurukoak izan ziran, hildakoak eta prisioneruak kontauta. Moises historialari handiak emondako azalpenaren arabera. Jangoiko bea Alexandre eta bere 100 kapitainak hegoalderantz jarraitu eben, imperioko uriburua Kaide hartzeko asmoz. Pirineoak zeharkatu ebezan eta Espanien eguzkiaren jabetzan sartu ziran, eta ordutik aurrera Benintzula Iberiko deitu eutzen. Garaile sartu ziran hiriburu nagusietan, Berseleone, gaur Barcelona, Beturo, gaur Zaragoza eta beste askotan. Laster heldu ziran Andaluziara, Andaluzie, lautada handia esan gura eban, eta Kordube izeneko hiria sortu eben, gaur egun Kordoba. Han Jangoiko bek edo Alejandro Magnok basilika handi baten lehengo harria ipini eban. Troiako gesta ospatzeko eta oroitzeko eraikia. Alexander Eleazarrek dinozku, zimendu, harresi, dorre eta eskultura original batzuk oraindik handagozala. Aurrerago, Kaidera bidean, kanpalekuan dagozala, Alexandrek toki hartan hiri berri bat sortzea nahi izan eban. Betanie, erreinu berria sortu ebanaren uriburua izango zana. Hiriari Betis deituko dautzie, bearen adala esan nahi dau, gaur egun Sevilla. Alexandreren denda aurrean, dorre bat altzatuko zan, Troiako gesta gogoratzeko, eta Alexandrek arauak emone bazan, zelan egin behar zan. Oinarria laukia izan behar zan, agumenaren tunela gogoratzeko, eta altuera 510 palmokoa, tunela egiten erabilitako egun bakoitzeko bat. Dorre hau, lur honetako 7 mirarietako bat izan zan. Dorre gainean, brontzezko estatua handi bat jarri eben, Alexandre zaldi gainean jesarrita, eta bere azpian ahos gora dragoi bat, paioen simboloa, zapaltzeko asmoz. Eskuin eskuan 3 puntako Troiako pika, eta buruan egodun kaskua. Simbolo horri Joredi ere deitu jakon. Denboreagaz San Jorge edo San Jordi bihurtu zan, eta gaur egun Mosku, Katalunia eta Ingalaterrako zaindari dugu. Betisko Alexandreren dorrea, mendeak igaro zehar, Giralda izenez ezagutuko da. Ze horrela igotzen datorrera, jiraka eta aldatz gora. Ondoren, bidea jarraitu eben, eta Jangoiko be Alexandre eta bere 100 kapitainak garaile eta erresistentzi barik Kaiden sartu ziran, imperioaren uriburuan. Alexandre zaldi gainetik bajetu zan, ondartzara heldu eta bere espata itsasoko uretan sartu eban. Handik maitasunez, Amerik lurretara agur bero bat bidali eban, berantzat hain oroitzapen atseginekin. Gero espata bustiari mosua emon eutzon, eta zerurantz altzaturik Maria izena maitasunez esan eban. Berehala, eskerrak emon eutzozan Jangoiko ahal guztidunari, orraino heltzen itxi eutzalako. Itzaldi eder bat emon eban, eta berba honek amaitu eban. Amen egi is alum. Hau da, benetako boterea, azken boterea da.
Eta gure Euskal Herri maitera itzulita, Iruango itunagaz Alejandro Magnok eta beriki nazio lez bizitzeko eskubidea emoten dautzo. Antxinako eta arabetik aske izateko. Paio imperioaren aurka gogor borrokatzea gaitik. Inoiz guztiz menperatua izan barik. Eta Troiako gerran emondako laguntza baliotsua gaitik. Antxinako beturoko ituna oinarritzat hartuta, ze bere ondorioz eta berik sortu zan, Alexandrek berriro emoten dautzoz Antxina itunaretan emondako lurralde guztiak. Gehi Kalahorra eta Burgos probintziaren ekialdeko hiruaren bat. Pamplona hiri paioari, Troiako gerra ostean, berikoak Iruña deituko dautzie. Ta amaitzeko, bihotzez jokatu daigun, ze denbora amaitzen ari da, eta azken epaiketa hurbil dago.